bideo baten, bideo berezia benetan. Egu berriak urbil daude eta datorren astean dakizuen moduan, zer egin dugu? Egu berri jaia, egu berriak 3.0 jaia. Eta horretarako, oraingoan bideo berezi bat prestatu dugu. Eskatu ditugu jai horretarako, egun horretarako, bakitas, tresnak, materiala, behar dugu, horrelako gauza behar ditugu, eta unboxing bat egingo dugu, putza irekitze bat egingo dugu zuzenean zuentzako. Hasiko gara? Venga. Ondo, putza irekitze duzuen, bilduma, zaleetako putza berezkia hortxe, oso lakai. Eta likia ezerra apurtu. Zerra zen ez. Hemen etiketak jartzen du, ezta? Bai. Luriotik. Bai, eta selfie, Mannequin challenge. Mannequin challenge. Zerra hori. Ice cream challenge. Ez dakit. YouTuber, aurikular, berriak. Baita zuretzat berriak. Oso, no? Gura? Martin batekin. Selfieak egiten Zer da? Ice cream challenge. Ez dakiz zer egingo dugun, baina proposamen bat. Hau da, egu berri jairako daukagun materiala beraz. Beraz, hori da proposatzen dugu. Datorren astean, ostiralean, hilak 16 Euskategiko egu berri jaia ospatuko dugu, eta gaia hau da. Berria nola ez dugarren horrelako gauzak ospatzean, zelan ospatzen ditugun gaur egun, eta proposamena da aste horretarako, datorren asterako Mannequin challenge bat egitea. Bai. Eta, bueno, laser bakoitzak, taldearekin, pentsatu eskena bat, pentsatu egoera bat,